ezin nuen ikasi txikitan, nire herrian ez zegoen ikastola. Hau Gonzalo da, Bartzelonakoa da, baina orain hemen Garraldan bizi da. Bera Irene da eta Uzperrikoa da, etxe txiki bat ondoan, eta hemen euskara ikasten ari gara. Hemen bizi naiz duela 7 urte, baina etortzen naiz txikitatik. Eta hemen bizi naiz eta ikasi nahi dut dena. Nahi dut bai edo bai ikasi, semearekin. Eta, nire herriko jendearekin, baina denak ez dakite euskaraz, baina gazteak denak. Eta zaharrak batzuk, eta hori oso ezberdinak gara denak, daude bi... Eta ezberdin mailak badu... Bai, pixka bat, baina denak artean oso ongi pasatzen dugu. Joku ezala, jokua. Bai. Lagunekin ere bai eta Iruñan. Batukadekin jotzen dut eta astean behin joaten naiz Iruñara eta merenduan gure elkartean euskara hitz egiten dugu batzutan, ez denekien, baina bai, pixka bat, bai. Memoria asko behar duzu eta edo ere bai, esaten da, mnemoteknia erabiltzea behar duzu. Sorbalda, monja bat baldan, edo gauza horrela, Ni txikitan pixka bat ikasi nuen, 2 urtekin edo 3 urtekin bai, baina gero igual, hizkuntzako eskolan egon nintzen Iruñan, baina oso gaizki eta oso alferra nintzen. Orain ere bai. Eta orain ere bai, baina hau da nire propositoa. Baina beti, puntu batera, beti berdina zen, puntu hori. Eta hemen ja, pasatu dut marka hori eta oso gustora.